Muchas gracias, muchas gracias. Irabazle ugari eta galtzaile absolutu bakarra. Argazki horixe utzi digute Espainiako hauteskunde orokorrek. Galtzailea, Alderdi Sozialista. Rubalcabak 110 eserleku baino ez ditu lortu Espainian. El Partido Socialista no ha tenido un buen resultado. Hemos perdido claramente las elecciones. Historiako porrot handiena izan du Alderdi Sozialistak. Are mikatzagoa izan da porrota sozialistentzat Euskal Herrian. Aurreikuspen guztien arabera, Patxi Lopezen alderdiak eutxi egingo lioke ondoratzeari, baina ez da horrela izan. Orokorrean 200.000 boto baino gehiago galdu dituzte Hego Euskal Herrian sozialistek. Irabazleen artean Amaiur nabarmentzen da. 7 eserleku lortu ditu eta ordezkaritza parlamentario aldetik indar nagusi bilakatu da. Gainera Amaiurrek beste behin ere taula politikoa mugiarazi du. Iragan maiatzean Bilduk egin zuen moduan. Botoei begiratuta ordea, berdinketa tekniko bat dago lau indar nagusien artean. 300.000 boto atera dituzte guztiek eta oso alde gutxi dago denen artean. Beraz, lau hankatako maila sendotuta atera da hauteskunde hauetatik. Eta hemendik aurrera, oso zaila izango du inork politika egitea lauki hori kontuan eduki gabe. Bestalde, nabarmentzekoa da indar abertzaleen garaipena. Ezohikoa da horrelako emaitza batzuk lortzea gisa hauetako hauteskunde batzuetan, estatu mailan jokatzen diren hauteskunde batzuetan. Esanguratsua da Nafarroan lortutako emaitzak, bi diputatu lortu dituzte historian lehen aldiz. Geroabaik ezustekoa eman du eta 42.000 boto lortuta diputatua izango du Madrilen. EAJ eta Amaiurren arteko lehia oso gogorra izaten ari da. Esan diteke biek lortu dituztela helburuak. Baina Ajurianiara iristeko lasterketa hasi besterik ez da egin eta bi indar abertzaleak pare-parean daude momentu honetan. Dena den, inozokeria litzateke lehia horrengatik orain izandako arrakastaz ez baliatzea Madrilen abertzaleek euren ahotsa ozenago entzunarazteko. Jakina da euren artean desadostasun handiak daudela eta ezberdintasun ideologikoak ere bai. Baina puntu komun batzuetan sikiera ados jarri beharko lirateke, esate baterako bake prozesuari eta normalizazio politikoari dagokionean. Azken finean, euskal gizarteak ez luke besterik ulertuko.